Gaur apilaren bata eta segida manifestaldiari hasiera emanen zaio, badakizue esne sektorea bizirik ere nahi dugu, landa eremua bizirik eta nekazaritza iraunkor baten alde guztiok bat eginik. Landa eremu bizien eta nekazaritza iraunkorraren bidean esne sektorea ere bizirik behar dugu goibrupean manifestazio jendetsua egin zen larun batean Elizondon. Deialdiarekin bat egina zuten Baztan bidasoaldeko hainbat sindikatu, gizarte eragile elkarte eta erakundek. Azken 25 urteetan zeuden azienda ikuluetatik 80% desagertu dira. Gastuen igoera eta esne prezio jaitsierak kalte izugarria egin die abeltzainei. Bestetik, Danone esne enpresa bilketaria 7 behi esne ikuluetatik ez da biltzera pasatuko, aste honetatik aintzinera eta hoietako 3 baztandarrak dira. Aipatu ere, Eneko ordezkariek Soriako makroikuluaren kontrako sinadurak aurkeztu dituztela Nafarroko gobernuan. Naiz baserrian animalien erdian. Bizi naiz baserrian animalien erdian. Bertxotan kontatuko dizuet mundu guztiak dakian, nola nagoen mendian, bizidunen bilogian. Gelditzen naiz egunero, oilarrak jo eta gero. Gelditzen naiz egunero, oilarrak jo eta gero. Lanetik eta lanera beti nola ninteke ainero, kalera aleginero, sartuko naiz gerrillero. Lanez banago asea, ordaina ez da luzea. Lanez banago asea, ordaina ez da luzea. Mendigoietan egonagatik hause da nire leizea, emaidazu guraizea, gura dezadan aizea.
Atxaldeon denei, mileska erretortzeagatik, gaur Elizondon elkartu garen jende guzti honek, bildu garen guztiak, merezi duzue txalo handi bat, lehenik. Uria udaberrian ongi etorria izaten da beti. Ta udaberriko uria ez da horren bortitze izaten. Belarra ekartzen du eta belarra behiek jaten dute. Kantatzen duten herriak bizi omen dira. Eta horren froga dugu hemen Gaztelu taldea Baztandarrez osatua eta Amaiurren duena sorburua guri hori erakusteko. Potxoka ere hemen dugu, artzaina eta abeltzaina beti ere bere emanaldia egiteko prest. Bueno, gaur de improvisazioan osoa, orduen kontatiko dugu horrela. Udaberri denez, San Jose Lorea. Erreka baizterrean, ur jautziaren ondoan, zubiaren azpian, goldio artean, ostoa xabala horiek kolorea, udaberrien sortzen da San Jose Lorea. Ene begirada zure ondoan pausetu de,
sensazio goxo batekin, gibelat itzulide. Ostoa xabala horie kolorea, udaberrien sortzen da San Jose lorea. Ezkerrik beroenak genea matxori, erakusteagatik maitetzen naturari. Ostoa xabala horie kolorea, udaberrien sortzen da San Jose lorea. Aupa laborariek! Gaur gertatu dena edo beinepin abeltzainak eta enen ez gaude sobera ohituak esne ekoizpenak edo nekazariek bizi dugun egoera gaur horren oihartzun zabala izatea eta denok bat egin izana problematika honekin edo gure aldarrikapenekin, eta ene deitzaileen artean baitago etorri da bastandik kanpoko ahotsa, naiz bera mastizaina izan, orain hartu ditu hemenene Nafarroan pixka bat zaldi honen kaprestruak, eta hitz batzuk egitera konbidatzen dugu. Imanol Ibero, txalo bat! Arratsaldeon, hola improvisazio eta azkar esateko, zoragarria da hemen daukagun argazkia, lortu duguna berez ari gara sortzen nekazaritzan arazoak, abeltzainen arantzoak, herriaren arazoak izatera pasatzero jauzi hori ematen ari garela ikusten da hemen argi. Horren ikuste txalotzekoa da, hemen eskualdean egin duzuen lan guztia, eta gure asmoa da ene sindikatutik lan horretan jardutea, gizarte guztiak uler dezan nekazaritza ez dela soilik, edo abeltzaintza ez dela soilik lau langileen arazoa, ez dela soilik ekonomia arazo bat, badela lurralde garapen arazo bat, badela aberastasunaren banaketaren arazo bat, badela elikadura arazo bat, eta bueno, gu lan horretan jarraituko badugu gure ahalegin guztiekin eta beraz animo eta lan hona egin duzuela zorionak. Beno, eta hause da, 40 deitzaile baino gehiago dira, eta hause da, labur erranez, prestatu duten idatzia. Landa eremu bizien eta nekazaritza iraunkorraren bidean esne sektorea ere bizirik behar dugu. Alarma guziak piztu dira. Apirilaren batetik, Danonek Nafarroako mendialdeko 7 nekazariri, tartean eskualdeko 4, ez omen die esneri gehiago bilduko. Hori gutxi ez, Tasorian 20.000 behiburuko esne ustiategi bat egin nahi dute. Lehenago, Kaparroson 5.000 burukoa inongo zalapartari gabe egin zuten. Azkeneko 10 aldi luzeetan nekazaritzan oroar eta esnegintzan bereziki industria eta banatzaile handien neurriko eredua bulkatu dute. Produktibista, intensiboa eta industriala. Hala, gure mendialdetako nekazariak aldiru estutuz, bat ere erabakitzeko ahalmenik gabe, produkzio kostuetara ailegatzen ez diren prezioekin, diru laguntzen menpekotasunerekin,
inbertsio handiekin eta lan baldintza gogorrekin aterabiderik gabeko atekara eraman gaituzte. Europako merkatu bateratuak eta nekazaritza politika bateratuak, orain arteko administrazio publikoen neurri gabeko inbertsioek sektorea egiturazko krisian sartu dute. Eta kontsumitzaileek nekazaritzari buruzko inongo ezagutzarik gabe esnearengatik prezio irrigarriak ordaintzeko kezkarik ez dute izan. Multinazional eta enpresa handien menpean ari diren estatuek merkatu handi eta libreak sortzeko tratularitzan nekazari txipien beharrak eta landa eremuetako komunitateen geroa ez dute egundaino serioski gogoan hartu. Hala, gure mendialdetako nekazaritza egitura desagertzeko bidean paratu dute landa eremuetan aspalditik heldu den egiturazko krisi sozial eta ekonomikoa bulkatuz. Baina nekazariak eta landa eremuak zafratzen dituen eredu sozioekonomiko berak, logika merkantilista aseezin horrek, hirietako eta lurraldetako bertze tokietako herritarrak eta kontsumitzaileak ere gogorki kolpatu ditu. Industria eta banatzaile handi horiek edozein kalitatezko elikagai saltzeko bat ere begirunerik ez baitute. Nekazariak galtzaile, landa eremuak galtzaile eta kontsumitzaileak eta herritar arruntak galtzaile. Haze eredua. Testuinguru horretan, mendialdeko nekazal ekoizleak inoiz baino gehiago industriaren elkarlanaren beharretan direlarik, Danonek 7 nekazariri esne gehiagorik bilduko ez diela errandie. Hori bai, batzuei esnea biltzetik utzi biden abar, bertze batzuei produkzioa handitzeko eskatu die. Lehenagotik heldu den produkzioaren pilaketa eta kontzentrazioa azkartuz. Zalantzarik gabe, azkeneko urtetako produkzioaren pilaketak nekazal etxalde eta lanpostuen galera ekarri du. Ahatik, orain artio burrumba gutxi sortu da. Hala, orain 5 urte Kaparroson, 5.000 behiburuko ustiategia egin zutelarik, ez ginen sobera erne ibili. Horrela, produkzioaren pilaketan urrats berri emateaz gain, produkzioaren deslokalizazioari buruz bide berria, salaketa eta protestarik gabe hasi zuten. Ordura artio, esnetako behiak, mendialdetako bazkaleku eta etxaldetarat loturik baitziren gehien bat, orain belarrik bazkarik gabeko tokietarat mugitzen dituzte. Gisa horretan, Soriako 20.000 buruko proiektua ageri zaigu. Esne produkzioaren pilaketa eta deslokalizazioa inoiz ikusi gabeko neurrietara eramanez. 20.000 behi horiek urtero 190.000 tona esne produzi dezakete, Hego Euskal Herrian egiten denaren eguneko 3/9. Ageri denez, orain arteko bideak nekazaritzari gabeko landa eremuak ekarriko ditu. Guztitzen izate, ez? Gutxi falta da, tranquil. 7 nekazari hauek bizi dutena ez da arazo partikularra. 20.000 behi buruko esne ustiatearen egitea, esne sektoreko nekazarien arazo partikularra ez denez. Jendarte osoari, landa eremuari eta hiriguneari eragiten dioten arazoak dira. Landa eremuak bizirik atxekiziaz ari baikara. Elikadura osasuntsua eta kalitatezkoa kontsumitzeko eskubidea. Edozein herrik bizirauteko beharrezkoa duen elikadura burujabetzaz. Horregatik, herritar guztiei zuzentzen gatzaizue.
7 nekazari hauek orain, baina bihar gehiago izan daitezkenak, bizi dutenari eta 20.000 behi buruko ustiategiak geroari buruz ekarriko duenari ez errateko. Baina landa eremuen etorkizunari bai errateko. Lurrari lotutako nekazaritza iraunkorra, enpleguaren sortzailea eta herri txipiak bizirik atxikiko duena bulkatzeko. Gure inguru eta bazterrak zainduko dituena, duina eta bizikalitatea ekarriko duena. Guzti horregatik, nekazarien eta kontsumitzaileen arteko aliantzak bulkatu behar dira. Landa eremuen eta hiriguneen artekoak, langileen eta baserritarren artekoak. Ez gara bi gorputz, bakarra baizik. Batek min badu, gorputz osoa eri da. Ez oraingo egoerari, bai landa eremu biziei eta ekoizpen eredu justuari. Karrikara atera gara, gaur aski errateko, eta bihar bideragarria den nekazaritza eta jendarte eredu justuago bat eraikitzeko. Landa eremu bizien eta nekazaritza iraunkorraren bidean, esne sektoreak ere bizirik behar du. Mil esker, biba zuek! Ta segi dezagun kantari aldarrikapenak ugari. Hemen jarraitzen dugu Elizondon, gurekin Julen Arburua dugu, beraiek badakizu Arburua sendia, Kortariko bordakoa, orabideakoak, beraiek izan dira mendialdeko 7 esne ustiategi horietako bat, zoritxarrez Danonek esnea biltzeari utzi diona, eta Julen, hemen ikusten dugu jendea zuekin dagoela, jendea esne sektoreekin dagoela, baina golpe gorra ez jasan duzuena. Bai, golpe haundie, torri zela albiste hoi. Eta, ematen hemen ez dugula pintatzen deus, kanpoko, industria handi bakarri bizi behar dutela, baina guk ere bizi behar dugu, eta gaur ematen du animoa, hainbeste jende torri izana gure alde daudela. Hori da ez, azkenen landa eremua bizirik mantentzeko ere ezinbestekoa zarete, ez? Pixo bat ikusi behar da zu egiten duzuen lana, bazterra nola zaintzen dituzuen, gure parajearen zati bat zarete, eta danok bat goaz, ez? Aurrera jarraitu behar dugu, eta garbi da ez, zuen paper hemen ezinbestekoa dela. Bai, gure papera nahiko ezinbestekoa da, gure bazterra garbitzen dire, haziendakin gu gero horti bizi gara, kanpoko jendea heldu da gure inguruak gustatzen zaiolako, berdetasuni gustatzen zaiolako, eta hor kanpoan inai badute 20.000 hoi beti urte guztien barnean egongo dire, belarrik ez dagoen lekuen egongo dire, eta hau gu ez pagaude desagertu ingo da.
Hori da ez, gainaz garbi duguna da, konsumitzaileak betikoa nahi dugula, bertako produktua nahi ditugula, ez? Badakigu mugak ireki direla, baina garbi dugu kanpotikan ez dugula deus nahi, eta zuen esnea, bertako esnea edan nahi dugu, indartsu eta aurrera lanean jarraitzeko, ez? Bai, badago jendea denetatik, baina gero eta gehiago ikusten da jendea bertako nahi duela eta bertako lurretik ja nahi duela. Julen, badakigu zuek behiak jaizten egunero aritzen zaretela, orain ere tenoria duzu baserrira joateko, denbora galdu gabe, segiz zuen martxe eta jarrai dezazutela urtetan, ez? Behar zaituztegu eta horrela izan da ia. Hoxe, oin gara eta saiatuko gara hor segitzen. Mila esker arte. Bai, zuei. Nirekin Joseba Tondo, Baztango udalako alkatea, eta baita ere Azitik Ozi elkarteko kidea, eta azkenean, Joseba, zuek ere antolatu zuek gaurko egun handi hau, gaurko manifestazio hau, eta ezagit, ze balorazio egiten duzu orain bukatu berri den honetan, gaurko manifestazioaz? Manifestazioaz balorazio ona, jendek eta gaitza bildu da. Manifestazioak bazuen aldarrikapen zehatz bat, esne sektorea ere bizirik behar dugu, baina ere bai, landa eremu biziak aldarrikatzen zituen eta nekazaritza iraunkorra ere bai. Eta iduritzen zaigu, bide hortan, pausu importante izan dela gaurkoa. Nola nahi ere ez du gatzentzen dal, apirilaren batetik gaurtik aitzinerat danonek, eskualdeko 6 nekazariri eta Nafarroko mendialdeko 7 ez dira esne gehiagorik bilduko. Hoi ez da geldiarazi izan. Eta hoi ere erran beharra da. Eta hoi ere salatu beharra da. Eta gaurko manifestaldia hoi salatzeko ere eginda, eta errateko pasatzen ari dena ez dela nekazari hoien problema partikularra, baizik eta herri oso baten arazoa ere badela, eta hola agertu nahi dugula. Orduen, gaurko balorazioa ez dugu gelditu arazial izan, danonek egin duen barrabaskeri hau, baina gaurkoan agertu gara, herritarrak errateko inondik ere unekin ados ez gaudela eta prest gaudela konpromisoak hartzeko. Gure nekazariak atxikitzeko, landaremu biziei bai harteko, landaremuko enpleguak mantentzeko eta mendealdean nekazariak izateko. Ez dugu kostaldeko herriak bezalakoa izan nahi, arrantzalerik gabeko herriak. Batzuengatik balitz, agerikoa da, batzuengatik balitz, nekazaririk gabeko landaremuak mendialdeko baiarak izanen ditugu. Guk horrelako tokirik ez dugu imaginatzen. Horrek erraniko bailuke, bizitzari gabeko landaremuak izanen genituzkela. Songi, Joseba, garbi dago dana bat goazela arazoren aurrean, gaurkoa garbi ikusi da, edozen arazoren aurrean gizarteak bat eginen dugula, nekazari eskua botatzeko, eta zuereri zoriondu nola ez, antolaketa lanagatik, eguraldi ez dugula unun izan, baina garrantzitsuena da, jendea bildu dela, eta danak bat goazela arazonei aurrean, borroka egiteko. Eskerrik asko, Joseba. Mila esker zuei. Gaurkoan badakizue, ene sindikatua eta Azitik Ozi elkarteak antolatuko manifestaldean, jendetza bildu da, eta nirekin Nafarroako ene sindikatuko lehendakaria, Imanol dugu, eta Imanol Ibero, badakizu, Baztanera etorri zara, prest zaude edozein lekutera joateko, azkenean nekazari eta abeltzainak bat zoazte, arazo guztien aurrean, eta gaurko adierazle garbiaz. Bai, azkenean Nafarroaren anistasun hortan sektore eremu bakoitzan sektore batzuk dira nagusi eta danak ditugu beharrezko nafartarrok kontsumitzaile bezala, landa eremuko zaintzaile bezala eta danak ditugu beharrezko. Orduan ona etortzeko beharra argia eta garbi genuen. Gustora ez, azkenean ugaldik askarra izan dugu, nekazari eta beltzainek euria behar duzue, baina gaurkoan guztien altzen ez pixu bat euririk gabe momentu hau, baina ugaldi ez aurre inbartzaio guztiari, eta kontent ez pixu bat gertatutakoarekin, egindakoarekin. Bai, netzako argazkia itzela izan da, hemen bildutako jendetza ikustea, itxaropen puntu bat ematen du ere, nunbait hori, lortu belako igual batez ere eskualde hontan eta esportatu beharreko Nafarroara osora, esportatu beharreko dinamika bat eta da, berez, nekazari eta beltzainon arazoak gizarteratzea eta gizartea berak arazo horiek bere egitea komunikatuazioen bezala nekazaritza eri bada gizartea bera eri da, ez? Songi, Manol, berriz ere espero dugu olakorik ez gertatzea ez,
Hala ere, arazo baten aurrean danak bat eginen dugu, gizartea bat dator nekazari eta abeltzainekin, eta zuek, segi zuen eguneroko lanean, ez da aski manifestaldea, baizik zuek zuen kasua mastia, beste batzuk ardilak, behiak, bakoitza badu bere lana, eta jarrai dezazutela zuek ere urte askotan lanean. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei eta animo denoi. Nirekin Garikoitz Nazabal, bera Ene sindikatuko Gipuzkoako lehendakaria. Eta Garikoitz, ikusten da hemen Euskal Herri mailan arazoa direlikan, probintzitik batetik bestera aixa mugitzen garela guztiak, eta eredu garbia, zuek ere ez, Gipuzkoatik kuadrilla Koskorra etorri zaret ere, azkenean arazoa guztiona dugu, ez? Bai, arazoa baserritar jakin batzuina ez, gertakari hau bizitzea gertuago tokatu baldin bazea, arazoa sektoreena da eta nik uste herrina dela. Alegia Euskal Herri osona, batipat azken urtetan bizitzen egana bereziki esne sektoren lotxagarria lako eta nik uste herri bezala erantzun beharko inugen zerbait dalako. Estrukturala zerbait eta zeigalako izketan, eta leloak eta pixkat hemen defendatu nahi zanak esaten du. Herri bizik nahi baldin badu, landa eremu bizi bat nahi baldin badu, eta gure herritan ekoiztutako esnea ea nahi baldin badu etxetan, beste eredu baten alde jokatu behar da. Eredu justuko bat, bai katea izten dona, eta ez azken urteotan ikusten distribuzioan eskutan, baserritarrak salduta gelditzen dien eredu baten, eta aipatu den bezala bukaerako ekitaldi hortan, ez? Merkaduan baitan eta inungo garantiai gabe, eta hola ez da berri bat ere ekitzek. Eskertzen da ere zuen partaidetza bertan, jendetza bildu da ez, seguraldia ez genuen espero zen noberena, baina danari aurrein bartzaio, eta zue jarria zarete, ez? Nekazari eta beltzainak gogorra zarete, borrokalaria zarete, badakigu beste egunetan da lana inbardelikan egiten dela, eta poliki-polikiari garaia ere herritarrok kontzientzia zen, eta ikusten zue gabe besteok ez garela deus azkenean, ez? Bai, azkenen ez da hemen inor baino gehiago ez gutxego nahi. Gaurko zatik, hemen ez dira bukatuko ez burrukak eta ez irabaziko dena, baina aipatzeko iruditzen zait, herritarren eta baiara osoan implikazioa arazo edo problematiko honi aurre egin eta bizka salaketa hortan ez da nik uste duixe dela etorkizuneko bidea. Azkenen herritarrak eta baserritarrak eskutik hartuta, Euskal Herri hobe baten defentsan lan egin dezagun, landa eremu bizi baten alde lan egin dezagun, eta azkenen olako proiektu batzuk aurra jarraitu ezen baserri mota hauek aurra jarraitu ezaten eta Soriako bezalako proiektu batzuk eta hola sortu daitezken beste ozein gelditu ditzagun, ez? Hortago herrik lanin beharko du, baserritarro bakarrik ezin diauta. Ongi, Garikoitz, segizuek ere zuen martxa eta ondo ibili, eskerrik asko. Berdi, eskerrik asko. Nirekin behi esneko ekoizle bat, Gipuzkoarra bera ere, Jokin Arrospide, Leaburukoa, eta Jokin, zuek mahalakoak zarete, esne sektorea gaizki dago, eta zuek lehenbizikoa zarete, esne ekoizleak zaretenak, eta bertaratu zarete gaurkoan ere, bastan ere, ez beharrezkoa zen gaur etortzea, Bai, oso komeni garrie, eta jende bastante bildu gaituk, asko esango nik, eta urtaz berrik emateko ere balio dezala. Egoera deke oso larrie, benetan urtez urte, eta une honetan nahi gaituk aldatzen estremo batea, gauz batzuk entzuten dituk guztiz ere ilogikoa dienak, ez? Nolabait lurrakin lotutako esnegintza galtzeko arriskun dagoela ematen dik, eta hoi ezinezko ikusten du, ez? Hoidek gauz guztin gainetik defenditu behar dauken gauz bat. Bai, baserritarrontzako ondo dagolakos eta gizartek ere hoi beharrezkoa dik. Zuek ere, adibide garbia zarete, azkenean konsumitzaileak bertako produktuak nahi ditugula, zuek zuen behien esnea transformatzen duzue, bertako produktuak eginez, eta azkenean hori da, ez? Beti biligara kanpoari begira, Europatikan pixo bat eraman gaituzte bereien nahi duten lekura, baina ez, garbi da, ez, momentu eritsi da, non gizarteak, herriak esan du aski da, zuek bertan behar zaituztegu, eta zuen produktuak nahi ditugu, ez? Bai, oideak, azkena oso garbi guk gure baserri bezala oso garbi eduki diu. Baserrik produzituta transformatu indikena. Eta azkena dek duela 30 urte egitezan adek, ez gehiotaz gutxiko. Baserrik produzitzen zian eta gesteituen baserritarrak kalea esnekin eta
Eta hoxe, goain garai berrita egokituta, produktua eraldatu edo egokituta garaieta, hoxe. Songi jokin, zuek ere baduzue lan etxean, goendikan bide bat baduzue, bidea bada, mendikan arat, eta segiz zuen martxa, eta eskerrik asko, azalpen hobek emategatik, beste bat arte. Bale, ondo segi bai. Nirekin Mikel Altzuarte, bera eneko kidea, baserritarra, eta Mikel, aski barrenetik bizitzen duzu afera hau, eta gaurkoa adierazle izan du da pixka bat ze arazo dagoen, eta jendeak ze pentsatzen duen, ez? Bai, aitzinean egon naiz irrati batzuekin eta errandet behi esnearen borroka izan da eneren borroka historikoa, betiko borroka, ez? Eta zezen bat plazan, ez daite metafora hona den, baina denetek pasa zaigu, ez? Toreatu, ziztatu, eta azkenean ematen du ezpata sartu nahi dakutela, ez? Eta dena etorri zen merkatu europarra erabakitzeko almenik ez dago bertan, eta merkatu libre kuota desagertu direnekin, ikusten da, enpresa eta banatzaile talde handi horiek zer egin nahi duten, ez? Eta ekoizte alden kosto gutxiekin irabazteko konsumoa beren esku hartzeko, ez? Eta horrekin urtetan, hainbertze urtetan esnea entregatu diren nekazariak egun batetik bertzera esnea biltzetik utzi barra olima zaila igual zaiez. Eta gaur eman den aldaketa da, normalean guk borroka hori nahiko bakarti egin dugu, ez indarra galdu dugu, ez genuen almenik ailegatzeko, eta egia da, bastanen implikatu dela, egin bat azitikozi eta herritarrak, hainbertze talde implikatu dira, eta haiei eskerrak, ikusten da, nola paitere abeltzantza galtzea, bastan bezalako balde batean, haunitz galtzea dela, eta gure ekonomia dena, aspaldiko ekonomia dena, ez dela galtzen uzten egun batetik bertzera, eta iten da enplazamentu bat eta deialdi bat, herritarrei, konsumitzaile gisa ere, hortan zeregina ez dela ekoizlearena bakarrik, gorputz oso hori dela ekoiztea eta konsumitzea ez, eta hortan berpentsatu behar dugula ekoizpen eredua eta konsumo eredua ez. Eta ikuste du mezu aliatu dela, jendea implikatu dela, eta lehen izan diren bertze deialdi eta borroka batzuk, hemen haien parean kokatu dela, gauza bat orokorragoa dena, edo ulertzen algenuena abeltzainena, ez? Baina ikusi da, bere garaian erdizkoa izan zen bezala, orain aroztegia den bezala, bazandarrek gure problematika bezala sentitzen dugula, ez? Badakigula ze eredu duen etorkizuna, badakigu ze herritarrak izan nahi garen, eta badakigu norat begira egin behar den lan, ez? Eta hoi da injustu ere mundu desberdin bat eraikitzeko oinarri batzuk ezartzea, ez? Eta ekonomia ez dela multinazionalen esku gelditzen alez, eta banko handien esku, baizik eta herritarren esku, ez? Eta lanpostuak eta ingurumena gure zeregina direla. Hola, herriak agindu dezala, herriak erabaki dezala, eta gaurkoa adierazle garbia berriak zer nahi duen, bertakoa nahi du, eta espero dugu horrelako manifestaldiak gutxi ematea, seinale hona izango bai da, baina oso zer arazo baten aurrean ikusten da herriak erantzuten duela, eta ala izan da dira, eta eskerrak zuri Mikel, azalpen hauek emategatik, gaur egun liatu izan duzu, eta orain ere baserren ere lana bada, eta aurrera, borrokatu eta aurrera. Bale mil esker zuei. Ikusi duzue, manifestaldi ederra izan du da, jendeak parte hartu du, zenbait elkarrizketa ere egin ditugu, eta espero dena da, azkenean land eremua bizirik jarraitzea, esne sektorea ere bizirik egotea, eta nekazaritza iraunkor baten alde guztiok batera lan egitea. Ni bizi naiz baserrian animalien erdian.